Eta beti nola genuen toki batola, jolazteko eta beti barrabaskerinak egiten. Juntatze ginean orduzkatan da, gaur zer, noa jungo atzin lapurreta, iretxea, o noa. Eta zagarrak ez pasan, bautariak, eta bestela, ba, mizpiruak, baken izken aieten, omarrobik. Hule biltzen egin, batea jonda, bestea jonda. Bueno, batzutan, batzerritan, jende kanpotarra, o jendea, eta xa, etortzi zianak, ez zagarrak hartzea, o zeak hartzea, eta batzerritan bazauden eskobatakin perpatuak, gatzakin. Gatzakin? Kartutxua gatzakin. Eta zrapa, ipurdin, eta bestea korrika, gatzakin, gatzakin. Bai, bai. Nola amonare azokara jute zen, ba, uste gen gu bakarrik egote ginen, modorre jakin, eta gainezio guzti jute zian, bat zara noa, lanea. Eta gu gildize ginen baserrin, ba, bakarrik. Eta baganik egun, oliuak arrotzan nun jartze zituzten, eta behin baino gehietan juten ginen, hartu, arrotza, jun zukaldera, sartai hartu, olio pixkot, eta arrotza pregitu, eta jan, eta holako gaiztegirik. Han ibiltzen ginen gora ego, arboleta eta zea, baina eta behin intziaten soinoko bat, nik ez dakit ze materia bat zen. Badakin nolakoa zen, oa indikan gogoratzen naiz. Gorrila eta txurila zitzak egin zuna. Baina etzen hausten, ez da nipa kristo, oso erronkia. Eta joan intzan nien gerezira, ikeragarri gustatzen nahi gerezira, eta arbola hilo, eta gerezira jaten, geretira jaten. Irristatu nintzen, zintzili geletu nintzen arbolatekan soinokoa, eta etzen guzkatu, eh? Eta ama. Torrien azpizien, dauzu sokak, kanpaien sokan dizek, dauz hor. Astuari amarreua azokia. Astuak mogitzen ez bedarra joten, kapaia joten. Damba. Eskututene, hor dator rabadia iluntzia, iluntzia gabaiken. Hor dator rabadia, nor da bilen ikusten. Tunel modun lehiken da barek entradia kanpaa zerak eta argitxe bat eta eban, nor da nukusten. Dekera da, nien horre zoen ikusten. Soka eta bisela arantza edo nontza. Dezan atribuetan gehiago kanpo nontza urtetan da. Ordu abadi hori... Bilorra, zetzera. Da, nire astoa kanpa joten. Kirkira mordoskar, atea ginen. Da, eskolan... Bai, kajak, maitean olitza zian, beltzaik, pupitriek, hola... Hemen bi, hemen bezat, bueno... Han sartu inizin. Kirkira. Atertzik ez, tinteroegin izita eta palta animazan zehoz egin zitu, zen da. Azteitu ban kantari, handik, zeipanik, baizu etorritan, mezka. Zen egin dut inok ez, dan egin. Negin izan duen ontza harrapatu, ontza bat harrapatu hemen, gamban, da apaltzen aizila. Aidi botak, hendei. Ai, karra, esik eta eskandalo. Oizan erdi itxua, jote zen. Eta, klaro, guk engainatu inbierba nola abala eta, zoze pekatu bere inbierko zen bata, jute ginen trenea, trenbirea, 10 zentimokuarekin. Amar zentimo, 5 zentimokin. Eta 5 zentimo, plantxan jarri eta trena pasatzen zenian, pla! Me itezun. Egitezun 10 zentimokuen, buelua ematezitak. Adios, matxio. Eta gio jute ginen horrena, eta esatezun. Hau ez da 10 zentimokua, eta ba, ikandelari, 10 zentimokua behira, bera, ze handila eta ze handila eta, klaro. Ara gantzen batezun, mia zala baino. Baina engainatze genuen, bai, hola data. Paketia giru galetakin. Bai ez da, jaila pasarekin.